hasiera eman zaio botazioari eta bueno, ematen du jendea animatzen hasia dela, pikin bat bere iritzia zein den adierazteko, ezta? Espero dugu jende asko hurbiltzea eta azkenean denon artean osatzen dugun edo indar pixka bat egiten dugun alkateak hartu dezaten taldearen kopurua zenbaten jokoa den eta aintzakotzat hartzen gaituzten eta hemendik aurrera hasten garen denon artean osatzen eraginkorra izango den sistema. Ze pentsatzen dugu azkenean zakar bilketa honetan beste gauzetan bezala herritarren implikazioa ezinbestekoa dela, ezta? Eta No, lo tuyo sí, no. Vamos, Ignacio. Lehen oletu zuen, baina beste bat dago hemen jartzen duna izena da ez da zurea, Pedro Jose, jartzen du ordia. Pedro Jose, anaia. Zu ez dago horren hemen. Ez? Guk ez dago hemen listik, zuria. Sentitzen da. Batzutan tensuak oso maltzan, guztian behinat. Bi urte dira pasatzen la honea. Orduan derrikotan behartzen. Jarri gabe dago. Jarri gabe dago. Guri dirten horretu, no? Ez da dezena ez da. Ez da dezena euskara esko. Uste dugu, gaurko eguna oso garrantzitsua izango dela Tolosaldea guztian, ez da, pixka bat jarriko du, orain arte jaso diran firmen aintzakotza gaur eta bihar jasoko dugu. Etortzen zara deneiarekin eta boto ordezkatua onartzen da, ez? Baina beti zizurkilgo jendeak izan behar du. Herritar talde batek ikuskaritza egiteko aukera eskatu dizuete, ezezko eman dizu zer dela eta? Bueno, eskatu dute azkeneko momentuan, ez? Ja daramagu hau antolatzen demora desente, uste du izan dutela nahiko aukera aurrenetik sartzeko prozesuan eta azkeneko momentuan eta modu, ezegokian eta etorri dira eta, zizurkilko taldeak pentsatu du ez dela bidezkoa momentu horretan egitea. Dena den, dagoena, errolda jarraituko da, izango dute ikuskatzeko aukera nahiko, eta horren garrantzitsua baldin bazan, pentsatzea gaizki egingo zala, putxerazoren bat egongo zela, guk esaten dugu alkateari berak egiteko, eta guk onartuko dugu alkateari ateratzen zaion zenbakia. Zizurkilgo herriak esaten badu atezatekoaren alde dagoela guk ez daukagu zer esanik. Alkateak eta Bilduk esan du konsulta honek ez daukala inongo balorerik, ez daukala inongo legitimitaterik. Orduan, ez dakigu ere zertan egon behar duzun neurtzen, nahi baldin baduzu garbia eta izatea, zer horrek egintzazu. Hori da guk eskatu geniona lehenengo eskaera batean. Baina zurea, Nerea bai. Muy bien. Vale, venga. Pertsona horrek, pertsona. Ez du balio, pertsona horrek ez badu sinatzen, botoak ez dira. Ez da gorda itetu. San Miguel Ángel, 22. Aurrena paso zurea, banak egiteko. Aurrena. Vale. Aurrena. Aurrena, gizonana bakarrik horrena, pero gizonana da, gizona motua, bota barrua, gero zurea.
ber, hor zurea. Eskerrik asko. Atezaten aldeko herritar taldean izenean, esan nahi dugu Tolosalde Txukunek ez digula utzi ikuskaritza lanak egiten eta inolako kontroli gabea ideala atezatearen aurkako galdeketa egiten. Lehenago esan genuen bezala, galdeketak ez ditu gutxiengo demokratikoa betetzen, gutuna azaletik bertatik hasita, atezatearen kontra bozkatzea animatzulako, eta gaina okerra dalako atezatekoan papeleta edo bertan jartzeu, ontzik eta paperak zehaztu gabe daudela nola bialduko dira. Eta hori gutxi ez, eta boto delegatuan historia dago, iruzurreko aukerak parez pare irikitzen dituna. Horregatik eskatu genuen ikuskaritza lanak itxeko baimena ematia, iruzurra handiagoa izatea ekiditeko edo. Eta gure galdera da ez errezkutatzekoik ez badute, zergatik ez diguen uzten bertan egoten. Iruditzen zaigu galdeketa du festa pribatu bat bihurtu duela, eta argi eta garbi udalei eskatu nahi dieu, kontuan ez hartzeko hemen ematen dituen datuak, eta inongo baldintza minimorik eta kontroli gabe eman dialako.